Gabon hori, bagoz barriro gure konfinamentuko virus da piztia saio berezizekaz, laugarren saioan goaz ja, ez dakit zemat aste dara guzen, jamen barruen sartun de, baina lau dara guz. Bueno, esan genuen horrekoan gafik izan ginen barriro da programan hasi eran bota gendune tartien aldatu izan. Baina, bueno, ikusten da gaur zirrikitu topetan hasi dela eta enpresa barriro zabaltzen hasi eta dien jarduera minimoagaz, bai agentiri 3 relebortara 8 ordure, bueno, enpresarioak azkenien hasi dira apurke gaientzen, eta, bueno, amendik besarkada bat bebai botako txague autonomari eta gure entzulege berezizi izaten den sandali hori batez be, tabernak eta bebai ikusko guia noiz zabalduko esan da, arepe, ondo pastan estilako gongo. Eta, bestari gaur saio hasteko lehenengo eta hain, bueno, Gabon hori dela Osama Stanisales eta gaur rodei Bartzelonatik, gure kilometroan hori gain ditugu gaur. Eta Alex, hitze segundu baten, komentari sotxu bat eitzeko, efemeride musikal bat edo, zoritxarrekoa. Bai, zoritxar bat, beti gabitzela hemen jeki jaja, da gora gu, hola negoteko energizia segitzen gulako, baina hori, dana bezdala barri, da atzo Rafael Berrio hil zala, eta suposatxo jende eskok ez deuela esetuko, kompositore bat zintzan, letristie, musikatize, poetie, ekoizlie, mile gauzain bazen, eta beste barik irratzaio hau, ustotanoko ados ongo garela, Odeiri alde batetik eta bere Rafael Berrio memorizien izkainitxe. Beste barik. Eta, gehi zaur luzetu barik, gaurko lehenengo atalari ekingo dutzagu gaurre, ez dakit, audiovisualak eta aprobetxen bidoguz, ya que estamos, ez? Alde hona hori da, bidizoak eta alde guzela erakutsi saio honetan, eta orduen tiretuko hildo horretatik barriro, eta gaurre bideokliperi emongo dutzagu pasoa. Bideoklip berezi batzuri, gero ulertuko duzu segaitxiko, animazioa lotu niko bideoklipe ekarri dugu zelako gaurre gurera, eta, bueno, lehenengo eknikot, gure herriko mugimendu batetik datorren abesti bat, konkretuki, Alexek ekarri euskune. Horda. Apirillen bezartut nega gauzalez, eta... Bai, a ver, leheno eta baina, Odei da Osama esetuko zu ez da, sekarten gaur, zoneko tue. Nik totalmente astute ukiot, ikusitzu gineban bere gara izen, baina bai, entzunde musiki eta marrazkizek ikusitze, badakin nortzu dauzen horratzien, bai. Bai, eske egiz esan ibilintzen La Dispute eta Tom Rosen eta Lukino esan buruen, baina esana, hostia, beti urrunera junbarik batzuten etxe albondeko zuz movida guapoak eta azteko zuz tanaino gunkun. Eta zera, karri hotenak Gernika izenien dau, bideoklip anima hau Gernika izen pien dau YouTubeen, baina Arianek, Odein arrebiak eta mendik agurra bialtzetzat, Arianek azalduzten Black Crowes edo Erroi Baltzak izena dekola berez, eta gehizen bat aporta saltzeko horren atzien Odeik esan dago moduen zer dauen, dana
Gernikako bombardaketen arire sortu eta ekoitzitako zera da, bideoklipe, eta herritarrak geure die. Bideoklipa hori dauenak, hain zuzen Smoke Sign antzeko Markelek egin bazen irudizek, bukarazpan hau, animazioan zuk zeu, kodeik. Ez, nik ez dut anime gau, ez dakit nokin da. Ez dena, baietz. Ez. Ba, bueno. Baina, No, badaki, esan ez dakit nokin jaben, egiz esan, Markele jakingo dugu, seguruen. Komentariotan. Osama? Bueno, a ber, ideie Markeleken bane marrazkizek eta Markeleken bazen, da gero animazioa beraken ban, berak programiegaz beraken ban. Da, bueno, proiektu da abesti bat atanikoa nik ataran egena, bere gara izen, da lobak ekimena baino harinau ganera, ze baten amumak baten holan urten ban, horitemi urten ban, da, bueno, hortik ataran egin, da, bueno. Esan izen lobak erako espreski preparetako zozen? Bidizoa eta igual baina... Bidizoa da hori bai, gero ja hau dana sartu gendun da direktore eroan gendun, baina zikeran abestize etxien atanikoa da, bueno, gero retogaz lokalien asko laundu gendun. Eta hor neska baten agotza beba dago, ez da? Valentina Almu da. Bale, Almu, horre ibiltzan saksoa da botzagaz, da atzetik beste laguntxu bat, mugar nagusile. Ostra! Ganera hori badakizue gauza medievalak, da, bueno, folkloreko instrumentoak az da biela. Da, bueno, gero hortik idei etorri zan, Markel etorri zan, da, jode, oso aproposa ikusten dut ganera, gaur eguneko situazioa da, hau ikusi, da, ostia, benetan harritxu este, da, ikutu este, buruet. Eta ganera, zuk esan zuen Osama, oso apelo ator, batez bekardot, atzo hainbeste koronavirus eta egunerokotasun artean memoria, desmemoria historikoan kontu daz, atzo Durangoko bombardaketen urte izen zalako, eta horixe. Bai, bueno, da ganera, joder, nik ez daki, baina da bizen jentie hiltzen, tio, gerra baten jaio ziren, da honegaz miardiegaz doaz, tio. Ez kristona da, tio. Niri gaur ikutu ez da zu honegaz, tio. Bai, eta gero herriko egilepe, bai, ez da purbe, joder, dela, badaki, badakizu perdiko zion, tope izen gara zuen kontzertuetan, eta gozada bada, tio, azkenien, altzu zeukin influentzizek edo erreti ditzen egilek oso urrunekoak, baina hemen bekaliadezko mierdi da, buena mierda. Osama, zenbat, perdiko zion ikusi zen gara, que si allí en otro... Bai, faltan bolote, faltan. Buelteko gara, da hori ze, omen alditxue, eta... Bai, eta oine apirien sartun dugu zela, bai, aprobetxin got, atzo guztot izen zela, bai, ogota maika. Gernika memoriaren lekuko plataformiek igon balako, bueno, publik esan nahi zen euren iritzi artikulu bat. Ipintzen bazue memoriaren lekuko Gernika naiz edo lako zozen Googleen suposatzetan urtengo da, dela. Beste lahi gona aldugu enlazio, bai. Eko YouTubeko deskripzioan behien. Eta, jarraitungo dugu, geurren ipek ardot. Estan izan esan ere. Irudizek gogoratzeztie, munduko edifikatu batzean portaderi. Markelena da bai, portaderi? Bai. Inoiz ez dut, pentsu. Ondo, begiona ez da niz. Cinéfilo. No sé qué tiene que ver, pero bueno. La imagen, todo. Ez dakit, baina zelan dauen marrastute da zelan esprese bane rolloa, jode, itzela da, tio. Ez que horre, Sarkorren diskoan bebai agertzen dire horrako figura ilunek eta agintarisek eta horrako mobidak eta horregaz dute. Kuartuen dekote hori kartela, kalin ostute ormanen batetik. Oso guapo, bai. Da, gero ganera globala, baina hemengo, kanti berez Osamak eta bestiek inglesez abestute hau, baina ero harian egin ban lan bat itzultzerako orduen, eitzeko moldaketa batzuk, azkenien ez da, loban kontu ez da, gari loban, belaunaldi arteko kontu bet, eta proiek Gernika harrera idatzitxe adindu jentik ulertzeko, bebai, gustot oso txulo, da. Oso polike, tio, oso polike,
oso ondo adierazi ganera, osea, eske beste kutsu bat egotetxo, ni, osea, flipeu benaben ari gaz. Osea, kamendik eskerrak, ni esker da berena badala, osea, berana da, bai, temie, osea, que... Bota, eta ari irrati honetako partea da, bai. Bai. Baitxe. Aupa, Ari, hostia! Aupa. Eurera ingo, vale? Cambio radical. Ordoa. No, ya que minutu tarde izan osorik ipinot. Bai, ona, Municipal Waste, karri dut, estatu betutako tras talde katxondo bat, naiz ez da bene moten, zeuren letrak eta itxuri eta dana, bai, igual, ez? Zuzeneko atan da, bai, bastante katxondo da. Bai, eta merezideu guztie zuzenien honek, Esteko tegiz izan nola askori komentako, baina odeiek eskatu du pasoa. Alex dago harina, bota, Alex. Detalietxo bat botateko baina esan, eneke jauzi gure prejuizistan, horreitzistan, baina egunaz ikusten dentuten, eta egunaz pentsetan. Muy Mikel Fidalgo. Hostia, tío, bai. Eta ikusi zenien, horrezun ikusi den zenien, da hostia, izan, tío. Bota odei. Brutala, honek, municipal, bandaza bada, toda hostia denpora osoan, direktoan be super guapoa dire, super divertiduek, eta bideoklipena ben ezagutzen, eta guapoa da, kriston kurroa dago hemen atzien, ez? Hau dana da dibujos animados, eta kriston kurroa dago, estetika holan punkixe da, eta txartu egin gegongo bazan moduen, baina kriston kurroa dago horratzi, eta oso guapoa, tío, naben ezagutzen. Eta talde pioa guztetik alde, bai, así que, bai. Niri apurbet gogorat ez honek taldiek balien torreri be, bai, eta balien torreke bine Riff Trackers egaz, joan estraperdo nakorten azalonan, tío, atzelako barriek egin dezen hor kontzertu. Non amaitxu genduen? Ez dakit hor, noiz amaitxu genduen, bai, akordean, furgonetan, tío. Galdute, ez da? Furgoneta azpizien kriston bakartza zan, gorputz erdi furgoneta barruen sartunde, osea, imagine, erruedak, da osama sartunde barrura arte gorputz erdi, da han, erdi lotxo, da banak inguruen, tranquil. Brutal. Hostia, batien horrek goratzen hasinaz, horregaz gabagaz, eta hostia, bai, nintzen akorretan amaieri egaz baina. Bai. Gero ez todo cachondeo, hau videoclipe, tío, da... Hau es muy FIFA, William, Mirri. FIFA, William, Mirri, Roquel Cartier, ja festia maitzen dani jarkonetoa, da Zirkel Piteitzen da, de repente mona sartzen da, gero bestie, eso es la hostia. Municipal Waste, vale. Oso noventeroa da, videoklipe dibujoak eta, ez da, odei, no es? Bai, rollo hori deko, purbet punkize, que no importa zelan inge dauen, da, super punkize da, pasetan da, bai. Bai, eske hurre bai horti da, toza purbet, ez da, eske estenatik.
Eta ganera hori, bideoklipen kontenido bai superpunkiz, gana hor dela purtzen, titizek arranketan, ez dakiz zer, bukala da, tío. Dela dago eskatzen horre. Hori, bideoklipe, Apoloto diek izan dena superpunkiz dela. Zean ikusten dana pila bat erabiltzen dabe ez bakarrik bideoklip honetan, sino que generalien berde hori llamatibo, hori... Nuklearra, berde nuklearra. Nuclear nunca mejor dicho, super tóxico, tal. Tipoak gitarri erabiltzen da bena, gana, eske eurek karakterizeta super ondo, osea, bardin ikusten die. Eta gitarristek erabiltzen ban lehen gitarra bat, de Municipal Waste zera die, siglak M da W, ba gitarri berak izan M da W, leku batetik M bestetik W da. Da hori, osea, eske ikustezu bideoklipe da kontzertuen antxartzezu, ez serien, zera, o sea, ahora ikusta como que es super cruel todo, super macarrismo máximo. Ba, es que ikustezu como que, ba, hori, barditxela dana. Eta gero kontzertuetan hori transmititxe, da, super kuriosa da, ez da gauza bardine, baina niri por lo menos emotezte hori, como sentsazio bardine, noteta hote, hori bideoklipe ikusik eran, da gero eurek direktuan ikusten eta, da, boa, oso, pia guztien, Ales. Ez, eurrena. Ez, gurari monta. Bai, orduan Osama ekarriztuen oparitu gaz. A ver. Osama. Bai, hemen, Childish Gambino. Bueno, guzteten jakune mobidie hip-hopana, badakigun ordan, This is America, pedazo videoclip. Da, bueno, ekarri dut hau, ze pilloan guztiaten bere gara izen, rollo komikiz dekolako, da ganera historio oso kurioso bat dekolako, dala eitzen deuz, bueno, dana da sekuentzize komikiz lez. Podría que igual hobeto es más experto. Yo komikize guztiatez, baina no zetan. Baina, bueno, bidizoak az animazioagaz, eiken deu komiki baten modukoa, da deitzen datemie Feel Like Summer, da udako tema bat, letrie esteko zer ikusi, osea, letrie da, hori, Feel Like Summer, ez dugu esaten gauza askori, baina importantie da, esaten deu animazioagaz. Osea, Childish Gambinok nahi dabena adierazten deu komiki baten. Da, bueno, adibide batzuk ipingotaz, denporatxu badekogun, harin, Da kameoak agertzen dira. Hasik eran ikusi guz, direla bi ume, pasetan da bela kalie, da horre bi umiek dire Lil Pump eta Trippie Redd. Bueno, honek gaztiek jakingo dabe, sobre todo, dire oin los que le están pegando con el de SoundCloud, da, bueno, traperuek die.
Da, hau da, como berak nahi dugu adierazi, ume txikize dienien kruzetan dabizenien errepidie zeharkatzen, diela generazio barrize, ez da? Umiek, Lil Pump eta generazio barrize, umiek. Bega, pin-papun. Da, doaz kotxe batera. Da, kotxien, dauz bi nagusitxu, hogeta pikurtekoak rollo gantzta kotxe baten, da die, 21 Savage eta Metro Boomin. Dala produktore oso famatu bat, traperuena, da como, bueno, horre esatetzoi, Juan, amendi, no seke, bueno, da metafora bat zelan ez da ben onartzen generazio barrize, no? Da, bueno, doa plano bakoitza, gero eta aurrera hau, heldu artea la old school. Dau kaso bat, ikusko zue hor, Nicki Minaj eta Travis Scottena, dauena Nicki Minaj eitzen holan etxe bat edo kastillo bat ez dakit, kriston legoak edo, da Travis Scottek botatetzo. Da hori da metaforie atarabanien hau diskoa Travis Scottek disko bat Nicki Minaj petetan egon zan, da Astro World diskoa ataraban, da desbanke guentzon, da, bueno, da nadoa, ulertu daizuen, da nada dien metaforak gauza pase diena orduen, entzunliek, denpori edekielez, alda ikusi plano edo sekuentzi bakoitza, da gero interneten sartu, da topeuse gaitxik da. Ze hau dana pasa esan, ude bardine. Pista gizeu ez duten mongo. Osea, hau atazanien, horrudan, pase ziren, hor agertzen dien gauza guztize. Da hori da nire gaurkoa, espero guztetie, baina, bueno, baten baino gizauten ikusi da. Vale, den lakia, zozereko gonta. Bai, hori, Osamak izan da benarire, totalien 62 kameo dauz. Osea, pasaba da. Gero berandutxo hau, bidizan bertan uste da gertzen zela, A$AP Rocky, gero Will Smith da gertzen da. Bai. Zeran, Los Simpson hori videoklipean. Bai, hori agertzen die, bueno, Will Smith bera raperu izenikoa da, orden, raperu pilloa, mundu mailan zea pilloa. Guzti da azte beba izan da bien bera Childish Gambino, o Donald Glover, zean da bien ibiltzen como que no va con él la cosa, aletik doala, da nahi ikusten doala. Eta gero, hau singela izan zen, justo This is America taban urtien 2018 zen, baina udan ataban. Da single bat da bitemagaz, hau Feels Like Summer eta Summertime Magic. Da oso rekomendable da, da super... Osa, ez da oso bere estiloa, bastante melodikoa da, super veraniego da holan, bueno, justo hori udan da eta basan da, con esa idea, baina txekietako oso ondo hau. Zer kanera, ataban 2016 Awaken My Love diskoa, da hortik urriaz du bat, This is America, que la petó, da mundu guztize guzti dugu disko batekoa igual dela, baina bakarrik 2018 zen ataban hori temie da honek bitenak. Eta, muy recomendable, entzuteko. Alex, eta Osama tita baten. Osamari galdetzeko izenaz, ia, digamos, bideoklipen hasik eran kotxen agertzen dan negrati esaldan, Will Smithen lehen guzu baltza, edo lan? Ez, hori da 21 Savage, temie alot, dana oindalak itxi bebai ataraban, bueno, generazio barrikoa, baina ez da engaztie. 21 Savage, ok. Horregaz, Felita, zurremokoa. Mucho Sama. Venga, va. Urrengoa. Ferri sartuko, Alex? Vale? Bai. Venga, va. Hori, ilusionetitzoa. Llegó el bajón, chavales, llegó el bajón. Nik esatetan beti esateot, munduko talde ikonena dela, gente jako guztetan ale seria adibidez, bueno, ni bardizte, munduko talde dela. Bueno, Eleanor Rigby, Revolver diskoko tema bat, bastante no al uso, Beatles akitzen bien pop estilo horretan, oneri pop barroko deitxutxien, bere epokan. Daunye, bueno, letrein bien, da gero George Martinekin ban euren produktora izenikoa kuarteto de cuerda bat jarri ban atzetik eta musika guztizia eitzen. Eta, bueno, ekardat hauz, nik uste dut, dala
de los primeros videoclips animados egongo zana epokan. Pentxe hau kantie uste dela 78koa, eta, karo, epoka horretan, esan, videoclipek eta gote ziren, normalizete ziren, telebista saioatakoak, eta guzti da azte dekon estetika guztizek, egoin, igual, gentiek aldeu relazione, esetuko deu odeiek, Terry Gilliam egaz, Monty Pythoneko animazio guztizek egiten ban tipoak, adibidez, La Vida de Brian ikusi basu zen animazio guztizek egiten bazanak, edo euren esketxak ikusten basu zen, eurek esketxetik esketxera ez bien egiten korte normal bat, derrepentian zentxubako gauza bat, agertzen hanka gigante bat, da pum, derrepenti egiten basu zer da, egiten Por cierto, Gaur amarretan, La Vida de Brian daula dozen. Osa, mira, 8 minutu La Vida de Brian hasia. Eta hori, Ekardo Torregaitxik, guztieta azte azigeratako izan zelako, Beatlesak jainkoa dizelako, eta Terry Gilliamen kutsu hori hartzetzatelako. Ez dakit nokin daben bidizioa, bitxuten agonaz, baina ez dakit nokin. Ia, les? Jon de la Fuenteen atake gratuitoak albo batera itxitxe eta gusto musikaldanak errespeteta. Edo ez. Oso kurioso, 78ko temi izen da, bideoklipe bak igu urtetakoan, ez dakigu. Urte bardinekoa. 78koa, joder, super ondo ingen, nik ez dut kontrolen honi buruz, baina super ondo ingen. Bueno, hau bidizioa de hecho dago atata Yellow Submarine pelikulatik. Osa, Yellow Submarine pelikulin bien, Yellow Submarine kantiegaz eta danagaz, baina generalin pelikuli da oso animaziozkoa. Super psicodélico, super sin sentido, o sea, un submarino que va por el espacio, muy loco. También me bai Losing the Sky with Diamonds, hori así que jartzen izenaz, baina, bueno, YouTubeen ez dago ez, txatxo lo que se ha podido. Eta hori da, Ellen horrek bi aukeratu dut, bai, bueno, azkenien deko hori ez da horren animaziozkoa en cuanto a dibujos, baina... Odei dau eskatzen bai, bota. Bai, tranquil. Bai, kutsu hori deko, ez da, esan duzuna La Vida de Brianeko inizioan antzekoa, azkenien kolasa da, bai, eta azkenien teknika hori horregaitxik lotzen dutzu horretara. La Vida de Brianekoa beranduago dau eta hobeto animeta dau eta dana, baina haue ikusten da, ez da, urren zarra izeteko oso ondo dauela, baina fijetan bazaren animazio guztizek dire lupek, ez da, oin supermodan dau lupek itxi, Instagramen lupek ikusten zuzen pola osoan. Horria erabiltzen bien hori teknike bai, lortzeko apur bat lan gitxi hau eitxie, eta lortzie animazioa fluidoa izetie, ez da, baina oso ondo lortute daue bai, eta oso ondo da hori loturi indosuna, gero beste alde batetik esatie lemiko bai esaten bala, Beatles munduko talde honena zala, historiko talde honena, así que zara bakarra. Ordu negizia. Baina ez da. Gauzatxu bet bakarrik, 76koa da kanti, ez da 78koa. Eta gero, esan bierda honek Beatles aldizela, haintxindarizek de lo que es todo el tema de videoclipek eta, adibidez, honek pelikulakin bizen, Help diskoagaz pelikula baten bien, Yellow Submarine zentro modu hartu de pelikula baten bien, izen zien lehenengo taldie, einbana disko bat, completamente tematizeta, osea, tema bateri buruzkoa, Sgt. Pepper's diskoa, hori osorik dau monotematikoa da, osea, depola guztien gauza bardineri buruz, hori ikusten da bizia, ez igual talde batek itzen da bera, bai, el viaje que hicimos a no sé dónde, eta dana sartzen da bera disko bardinen, hori esan normala. Horregaitxeko honek izen zen haitxindarizek eta animazioan asuntoan be, fuerte montxian asuntoari. Osama, bota. Bai, niko deieri galdera bat nire ez jankintasunetik. Esan. Bideoklipen, eitxezunien berba kolasari buruz, zelan funtzionetan deu? Lehenengo dau, marrastute kartulinan edo horretan da gero hori grabeta, ez dakitxe, espliku apurbeto hori ze? Seguramente holanik dauen zan epokarako kartulinatan eta inge, da montaje eta gero grabeta igual pieza bakoitza alde batera, edo stop motion haingo bazan moduen, más o menos. Stop motion eitzen da azkenean argatzizek atara, ez da, mugitzen zoiez gauzak, eta da hola nik uste dut eitzen zala horrepokan be bai. Horrep hau da 76koa esan dozu ba. Más o menos 55 60 partera, izan Saul Bass, aintzindarize esan, izen zan bera titulo de kreditoak zineen eitzen. Eta bai, igual 10 urtearin hau da izan eitzen. Osa, hor,
Bada, horre oso antzindari da bideoklipez, lehenengo zinen hasi izan eitzen hau tipoa oso mundialmente ezagune zara, bera da antzindari azken finean, eta denpora gitxi da hortik ona, eta tekniki hori izan gitxi gora, bera, eitzen bien dana diseineu eta holan, da gero argazkizeka zein, da mugiduten joan, eta bai. Hau da, Eta gaur egun ikusten diren gauzak kolase zein animaziozkoa direnak horia bai da digitala normalien. Zena, ja digitalien ja imitetan apurbet estiloa eta ja hori animeta ja digitalien. Baina bai. Saul Bass da, Vertigoko hasierako eszenie eta hori irudizek agertzen dira? Bai, Vertigo eta beste mile pelikula, Saul Bass da maizua izen zen titulo de kredituatan. Bera izen zen lehenengoa esaten, zineastari, lehen egoten zien titulo de kredituak pelikula baina harin hau, baina inoz ez bien kortina altzetan, esan motzak ziren. Hau hasi zanien diseinetan eta animetan, esan zien pelikulatan, latatan, izten zien nota bat idatzitze, da esaten zien proiekzionistari egon kortinak titulo de kredituatan, ez pelikulan. Eta orduen ja beraz izan importantzen moten. Pelikulien barruen pelikula bat egotezan. Hori da, eta pelikula horrek zitu egiten zuen pelikulan. Oin ja supernormal ikusten dugu, ez da? Horraz izan. Bai. Oso, no? Osama, ez da ditzo esan nahi basu, que no insu justo esku, ez da? Listo. Ba, nik, por la parte que me toca apunte futbolero, tío. Hori horre Everton Liverpool bat agertu da, tío. Ez da difícil basarie, baina, supongo, Urbinez ekipo bat eta besti gorriz, Everton Liverpool ega izan da, ez dakite talde barruen ze ekipo babesten bien, hori ja, ez naz, bitel txalieta. Agertzen da Helpen da Eurofutbola jolazten agertzen dira pelikulan bertan. Ez da gitxura askorik, ez da? Baina ez dekizien ser supporters. Osa, igual jolastu bai, baina... Nik uste inoz bez dizela, igual bai. Bueno, investize burrengo programarako, nik uste horre Everton Liverpool bat egon dela. Ikusitxe hor blokien buklin agartzen, katutxinoan, ikustu tone gehiago zela DLS, futbolan, bai. Bueno, eberrera goaz, ja, Stanisek sekarri dozkun hor. Temazo. Protesting because nobody listens. Besides, all your solutions dissolve under scrutiny. You can't stand the note of derision. Instead, seek approval to justify your existence. Have opinions but have no resolve or conviction. Just keep your head down, breathe the fumes and indulge your addictions. Routine is healthy, ignore the affliction. The cost to the soul and the constant constriction. Don't consider too closely, have no intermission. Keep throwing your fists in slow repetition. Most of us manage what makes you so different. What makes you so different, what makes you so... Now you see my bright spark, take the road with the pilgrims. Head for the temples of democracy, freedom, growth, reason, liberty, hope. But don't pay attention to what's hanging from the rope. Decode the language, unfold the symbols. Untold disciples got lost in the hillside. Following intellect, they let go of wisdom. Now they'll tell you the soul's a closed system. They sacrificed instinct to phony ambition. Now what they hold in their fists has become all that there is. But total existence needs meaning and myth. Many misjudged the way and got lost. Bota Stanis, Kate Tempest. Kate Tempest da rapera, poeta, idazle, novelagintzan ibilda, antzerkiz idatzi dugu, makina bat. Eta kanta honetan, gerotzu hau esaten dugu, spinning the wheel, errepikatzen, spinning the wheel. Eta da apur bat zelan funtzionetan dugu gure egunerokotasunien tema honetan hori azaltzen dugu, bai, bere diskografia osoan asko zentretan da horretan. Honen aurreko diskoan apur bat pertsonaje diferente batzuk hartzen deuz, eta horren bizizek azaltzen hasten da. Zaten dugu apur bat eskarela inor mundu honetan, bai aldi berien bagarela nonor. Eta gure esku dauela sistema honek eurrera itzie dan zuntzikorraz, ezta? Da zaten dugu zelan badibezoin ikusten gu honegaz koronavirusen paroiegaz, zelan kapitalismoa gelditzen den momentuen, supersistema fragile dela. Eta hori Kate Tempestek super ondo irazten dugu bere kantetan. Ez da nahi segundu bat, idatzi iztazulako etxietaraino izteko ez dutzu ditzia purtsu bat segiduko gu, bale? Bai, botan. Venga. Loneliness is the symptom, not
the sickness. And the moment her lips said peace, my peace melted. I became a memory. I felt myself peel. I was atoms, I was magnesium, I was calcium, I was real. She said, we are born of collision. We are divisions of a bigger vision, and yet we run around like hamsters spinning the wheel. Spinning the wheel, spinning the wheel, spinning the wheel. Horraino, Guapo, tío. Bai, hor esaten ban, spinning the wheel, ez da? En plan, zelan garen hamster batzuk sistema baten, sistemie reproduzi duten etengabien, eta gure esku dagoela hau gelditzea. Odei, Brutal, Kate Tempest. Ez dakit Osamak esetzen badeu. Ez, Osama behin pasen notxun honen eskien disko bat, eta santzuten... Ni puto kaso, tío. Oindala urte batzuk ja, Oindala urte batzuk ja, eta... Eske nik ezagutu nabenien bebai, ez denaben ikusi bideoklipe, ez dut ikusi txeinoz, baina entzun de Spotifyen, transmitu dut este inger bat honein eskiek rapietan, kriston brutala, super sakona, eta rapietan deu kriston gordintasunegaz, Londresekoa da, ez dakite... Bai, ez da. Londres egoaldeko uste. Du diukidot, baina... Bai, eta hori ez da estatu batuetatik edo lan, ez dakit, sorprendio izten lagun batek ezazten entzuteko, da pioa guztiaten. Bintzen dozu eta ganea dekoz basiek bai, ez dire de hip-hop tradizionalekoak dire, bastante modernoagoak, edo ez dakit zer, más trip, edo ez dakit, viajeroagoak, ez da, joan ditzen zara, bera, zor, ez dakit, guapoa da, niri kriston pioa guztetea eta utipide. Bai, oso guapo. Eta bideoklipe bai politxe, kurreta eta guapoa. Soinu aldetik hori apunti esan dauena parkatu lehenik eta ben, igual bere gara izen enritzon presteu guztieko jaten, baina... Oindala pilo bat izen zan, urte bat. Bai, baina haute mio honi entzugotena danak ez, baina honedeko kutsu apurbet dubstep elektronika, bai oso modernoa, hostia, medio tiempo guapo, tío. Guztiate ez daniz. Ja, lezek ezer uzkun esateko. Apurreto deik esan dagoenari heldute, gomendizan kontu eta urrundin gonaz bideoklipen zeretik opre musikalidadera horbiltzeko. Niri engantxe ez, baina ez da nizek saletuzten apurtzu bet Kate Tempest entzutak orduen. Eta gana bakit Madrilen zuzenin ikusteko aukeri dukin bala, hor inbitau de lujo bategaz, eta gu esango nogaz. Esango gure gazu, ez dakit alba da. Ezin da. Madrilen pasetan dana bakizu. Ez. Eta zelako zuzenekoa, zan defendioan, asuntoa. Ba, egiz esan, berak azkenengo diskoan oso goratzezut duten aurkezpenien zelan esaten bane honek Xabi Strobelek zelan kantanti edo sortzaile bihurtzen den txaman bat bere publikoa, bueno, dentro de toda su puta paranoia. Hau da totalmente hori, oza, dau hartzen deu mikroa, eta kontzertuen eguneko 50 edo botaten deu, diskurso moduko bat, poesize erretitetan, eta apur bat como sortzen deu aura bat publikoan artien oso guapoa. Baina, bueno, ikusteko kontzertue, apur bat... Osa, guzteko jaten niri seguru. Bai, zuri fijo. Baina, dekon estila da, ez da? Ez da izan ditxakon speak rap, edo... Spoken word, bai. Ez que hori, ikusten da azkenien... Bai, hori aldatzen joan da, Osa, lehen espaneitzen nago estiloa. Ez que bai egon zan epoka baten, ez da, larogeiko amarkadan egin zan, egon zara gentie, egiten man igual popa edo danarakoa, da berak abesla izek berba egiten man. Movistarreko anuntzizu baten agartzen zara alde, kualide, eta egin goratzen zuen. Ez dugu goratzen egin tipoana, baina tipoak egiten man kanta guztize, berba. Eta atzetik musiki supermobidu eta hori, da berba. Berdean, kurioso da, horretan azkenien diskursoa izan lehike, beran estiloagaz batera joati, ez da? Osea, ez hain... O sea, como que sigue la línea de su concierto, de su estilo de música, ¿ves? Bai. Bueno, aurregoaz, eta odeiek ekarrizkune gomendizoa da piniko dugu. Eta, bueno, ja, ulertuko zen duen zozegatxik ekarri dugule, baina honen hostien, emongo
bere azalpena bai. Total astute eukiten Queen of the Stone Agen bideoklip bat, ekarri zupatei. Go with the flow. Nibe astute eukinaben, da, esazta zuen nien hau eitzeko, zinintzen apurue bilatzen, da beste bat ekartzeko izena, ze moderno hau dolan, eta topena benien, ostabe begitxu, eta zanaren, hostia, tío, eske super guapoa da. Puro Max, odei? Brutala da. Untxe konteko txeta, apurue, honen arire, ni asinaz investigetan, eta holan bebai da. Eske kusina benien ostabe, bueno, azteko, Queen of the Stone Age, hona hau diskoa, izan zan, como, brutalísimoa da, nik kanta bat aukeratu biherko bana den, hau izango zan ganera, nire guztokoena da. Eta gortan az bere gara izen hauet Williamek erosi bala diskoa, da izan zan, como, ze hostia hau entzuten gauzena, como cerebroak esplotu dazkun, Stone Age lehenengo entzumen dunien. Eta gero honegaz bideoklipegaz, bere gara izenik igual ikusi nahen, da esan nahen guapo, eta listo. Da baino estabe ikusten, eta, hostia, baina hau, zelan da guin, bentzetan, da, eski kriston kurroa deko honekatzien, zer da, animazioa bakarrik, animazioa badan, personajiek animetie, super komplikau da, gauza bat, azkenien dano deko super inkorpore eta gure naturalezien edo, zelan mobiduten diren pertsonak eta hori imitetie komplikau da, oso komplikau da animazioan. Eta pentsetan, animazioa bada, super ondoen da, 3D da, ez da gizela nosti dagoen, baina daiko kriston kurroa animazioa. Da hortik investigetan, azkenien topena bezen irudi batzuk eta gif batzuk, Pinteresten eta holan, de repente kroma baten taldi, kroma da, holan, pantalla berdien grabetan danien, da bere fondo aldo zunien aldatu eta hori ez da badakizue. Da holanik, eta nik flipetan, ostia, orduen rodeta da, goerenetan, eta egon zen kroma berde baten, eta eurek baltzez, dana, arpeize pintzeta eta daltaile zurisekaz eta hor urtetan diren moduen, baina horrek kroma baten grabetan, kamioneti egaz eta dana, hostia, hemen dau trampi, gero da, eurek dana, eurena rodeta dau, eta honena beste bi bilanoan agertzen direna, bebai euren kontratxoketan direna azkenien, eurek kroman grabeta dauz, eta gero beste dana animazioa da, detaile batzuk 2D, beste batzuk 3D, eta oso kurreta. Dana deko estetika 2D0 bat, baina azkenien bide guzti hori, eta zeran planoan kanbizoak eta dauzenak horrek 3D dauzen jez, oso gatzada animetie eta holan dagoen jetio. Eta dauz detaile batzuk, bideoklipien horren arik ikiretzen, tope dutez, hainbat zela Londreseko estudio batek, Sinola deitzen zala, eta ez dakit, uste ez da bela jarraitzen, baina kriston kurro guapo eukidien. Eta eurekaz entrevista galde duten niri bideokliperi buruz, detaile bidaoz, adibidez, esan dutxete segundoak, Gentiek gero ikusi nahi badaben. Que grande, odo. 45 segundoan, hola, gure basu. Ipini nahi baduzu. Hoi azerdan eta ontsa ipintzot. 45 segundoan, kamioneti hor pireitzen da batien, planotik,
eta paneo bat eitzen dugu kamariek eskerretarantz, eta telefono kabina batelakoa dau, telefono poste bat hor, erroi bategaz gainien bele batean. Ba hor sinola agertzen da idatzitze, eta hori izan estudioan izena. Eta gero da beste detaile bat. Niko gure lehen hau. 45 segunduen. Bai. Horregon da, Bai, momentu bat da, hor da, bitu. Hor. Apur bat txartu ikusten da kalidadea gaitzi, baina hor da sinola idatzitzen. Eta gero, 10 segundu berandu hau edo 15, ez dakit intxesan gotzen segundu esaktua ze pantailazo, dekotor, kukaratxa batek bideo kurtzetan deu, eta 17 segunduen. Hori fikenaz. Eta furgonetiek, kamioneta horre pikapak zapaldu eitzen dugu. Hor piletako txungokiko zu, ze momentu bat da. Apurbetarina. Salpiketan da benien, momentu baten sinola rock agertzen da. Hor momentuen da, tio, baina hor piletan basun txungoa da. Bai, arrapedot. Kendu mas bideos agertziatzuna, Fidel? Bai, kendu azpikoa, mesedez. Zer? Mas bideos agertziatzu. Bai. Oin? Ez. Egu ez agertzen. Ez que pause ematetenien, kendu itzen da, nik arrapedote. Lehu ez du sinola rock. Bueno, bestela ikusi... Botatzera. Ez que milesima bat da, Bai, ni justo arrapedot pantailazoa, baina behien danez, zuek ez duzu ikusten. Hor da, 56 zen ipintzeko zu da, segidun play pause, salpikaduran agertzen da, odeiek dinon sinola rock hori. Eta guapísimo, hori honek entrevistan kontetan bana, hostia, detalle guapo, oso sartun de, tio. Beste kuriosidade baten moduen, nik ikusina benien eta oinoztabe pentsena benien, hostia, honek ezin zitin estiloa deko dibujoana, ez da, azkenien holan dana super kontraste eta bi kolore, eta benetan, honek estudioak zinzitin inspire ziren, baina komik izan, ze pelikulie 2005koa da, eta bideoklipe 2003koa. Osa, eurek inspirezien harinau bideoklipe hitzeko zintziten komikien, eta gero urten zan pelikulien. Osa, kuriosidade moduen, bai. Joder. Eta kurroa guapísimoa da, bideoklipe gero, zeran txoketan diren, urteten dugu horre espermatozoidien esplosiñoa, de repente disko osoak zentsua hartzen dugu, niretzako grafika guztizek eta gana, brutal. Bai. Asik eran Niko Liberik esaten banez, aukin garabibien horre kroman eta betxetan ban bideoklip mierda bat grabetan da bizela, eta ikusi banien resultau flipa guen bada. Honek zein jabe, tio. Magi da, bai. Guapo dago, dela bota. Bai, esa zuen Niko Liberina, hortik itxira bota bien taldetik, así que... Bai. No se puede ver mucho de Niko Liberi, así que... Gana Barcelona bota bien, Barcelona kontzertu baten egon zan, da... Bai, publikoari botilla botaten hasi zan, da... Just for me, que esan ban, la puta calle, ya está. Gero segeiz hau, hori, komentezuna, ze gatxadan gentien, gizakizen gestoak eta hartzi eta hori movimentu ez da bakarrik movimentu bera, fluido edala, sino euren gestoak ikusten dire. Just homin arpeizek txistu gore dago modu edana, esket bera da. Bai. Eta gero, Fidalek izan da bena dire, jakingo zure danok, zeba kargune odei, baina odei diseinora dediketan da, diseino grafikora eta animazioa dara. Niko ez du jakin. Ba, ez da zuen ote ganera, ez da? Oinarte zeako informazio ona da detaila moskun. Eta... Uno dinoi da la pentsadot. Eso, nik uste dan estan izen moduen milordu sartzen duzela YouTubeen beste zebez, tio. YouTubeen bat ezue. Ego txago entxe laster galdera batzuk jakitzeko beto zeitzen aben, baina, jakin dizuen danok, zeba ekartu guen, que ha venido como invitado normal, baina venía con más, venía con cositas. Venía con trampa. Egit, atalagoa maitzeko estan izek seguro ben konte. Odei, esan zuna gaitzik, hau estiloa marrastekoa, 3D nazten dan da bena marrazki segaz, apur bate, zer da, truko bate bihurtzeko realidadien marrazki, ze badau estilo bat bebai, Richard Linklaterrek erabiltzen duena Waking Lifeen, edo beste pelikula da, eko estilo horregaz, eta da, bera pelikulie grabetan dozu bideokamara bategaz, eta gero gani marraztia, ez da? Hori bebai alda izen truko bat, marrazkize izeteko real haua.
Bai, askotan animazioan teknika hori erabiltzen da ganera, rotoskopia ditzen da lehenengo rodeu eta horren gainen marrastu frame a frame, edo bestela bai ditzen da 3D-en igualdeko zu plano bat, etxe batzuk edo ez dakiz zer, kamera bat ipintzeko, ikusteko realismoa emoteko, etzen da lehenengo 3D-en kamari ipini eta hori, bota renderra 3D-en, ikusteko zelan gelditzuko zandana, hor anime bai, eta gero ganetik dibujatu. Eta bai, teknika, bai, truko bat ez da, edo, bueno, azkenien danak deko zentzue, segun ze aspekto final emon nahi dotzasune bidizoari, pelikulieri edo videokliperi edo, en este caso, videoklipe, azkenien horrek bideratzen dut dana. ¿Quién mató a Roger Rabbit edo lako pelikulak, en plan, marrazkize eta realidade naztetan da benak, holan dauzen den? Bai, seguruenik hori Roger Rabbitena dau dana rodeta eta gero ganetik marraztute marrazkila ize ganetik, bai. Bai. Ondo, zinemien azken apunte honekaz, igual urren atalera joko dugu, bale? Bota. Egunotan ez dugu ipini, baina gaur, gure entzule fidel badeko gula hemen, ipini miren hon. Eta nahiz eta ezin dugu hemen zazpia bestizen betiko ritmoa segiduz, dinamismo falti dekoen epidizoan asuntoak, behintzete tema pare bat bai ekarrizku zela odeiek, baina lehenengo jake hemen dagoen elkarrizketatxu bat edo galdera batzuk edo pentsa da esan eta delak. Así que ánimo, Odei. A ver, zer da torreno ingainera. Apurtxu lehenengo aspaldi inostegun galdera, de importantina. Ondo pasetan, zauz? Super ondo. Nau super gustora, beti zuei jarraitzen hor beste aldetik, normalien diferiduen beti, baina beti esan dutzu, Osamari delari esaten zatie, kriston fanana zela, asko guztetik atitzen duzuena, eta emetik shoutout handi bat zuetzako. Bai. Hori fanatismo da txekieko gulazter, hori fanatismo kontu, A ver, zego dalko zuen, Esan bezkoaz, astarketara zoaz. Ez leheno apurtxu hau ikusten dentu nahu zentie, jakitxeko nor etorriakun bizitzan gaur. Odei ondala urte askotatik Bartzelonan bizitzera, lan kontu haitxik, eta jakingo osunez, hau, internetez itxen gabizen arren, normalien astran rodetan dugu, grabetan dugu, eta Bartzelonan edo inguruetan ikusi zu astran moduko gune autogestión horik edo, parekorik? Nazoz, komobidu movimentu horretatik egiz esan, baina badaoz gauza interesantiek, badau fabraikoatz, adibidez, Bartzelonan basala fabrika textil bat, eta holako movimentu batek hartuan bebai, eta bero udaletxek erosioan. Uste dute Katalunian generalien movimentu honek dekiela instituzioetatik laguntza gehiago, normalien. Ez dakit egize badan, norma generala badan kumpliduten dena, baina nik iruditzen jatena da. Gero bai, igual konparetan bebai hasi eta ikusi Astragaz konpareta eta esan, ostia, benetan eske Astragan generau dana eta izen dana eta dana handize da benetan, eta ez da txiki geratzen bestien ondoan eta eredu moduen hartzen du jente asko, bebai, eta brutala da, baina bai, badau olako gauzie mobidak emeti bebai. San Andreuen bebai dau este olako kasal handi bat moduen eta bebai oso ondo, bai, nien hasi goz nioz, baina ikusi dute ekimenak eta itzen da bezenak eta potentie dire. Eta ni adibidez, oinazinaz, astero joatenaz umebisekaz, batzen gara Euskaldun famili batzuk, eta Ateneu Popular baten batzen gara, eta hor bebai, euskeraz berbaitzeko uniekaz, ez da. Eta hor bebai, ikusi dut olako beste espazio bat elez, oso interesgarri ze hor adibidez uste dute udaletxien laguntza, laguntzi bebai, azkenien lortu bien erostie, eta baina eurek autogestionetan dabe, eta badaoz movida politxe bebai, Barcelonan. Baina hori, konparetan azten, Astragaz ikusten dozunien bebai, Astra potentie da bebai, eta hor dagoen movimentu guztize, bai, brutala. Odei, eta kanbiez da, apur bate holan, geizen ezagutzen da zentroa, ez da, hemen, igual Euskal Herri zen edo estatu mailan,
Eta horrek adibidez ez dugu lortu estatuen, udaletxien laguntzarik. Kontrakoa esango neke. Bai, eske, kanbiese, nik adibidez ez dut ezetzen, ez dakit ez da nun geratzen da, ez dut investigo, baina bai euki bazen kanbiesen pasezan hori neska horren mobidi ez da, polizizionaz, eta eske, klaro, horrekaz mugidakaz azkenien ez dakit, ni bai berandu eldunaz eta nazelez sartun horre movimientuen apurbet ez dozte koinzidu bezinok espliketi ez, baina adibidez... Dokumentalen bat agortik, bai, badau. ez dut ikusi nipez egiz izan, baina dauz movida superinteresanti bai holan sinema autogestion hauek eta bai dauz Barcelonan superinteresanti etzuntzeek adibidez eta badauz kriston movimentu politxe dauz antzekoak. Baina bai, esan duzuna, kanbiez famosuena da igual, eta nik ez dut askorik ez egitzen egizetan. Pasan udabarri zen egon nintzen Bartzelonan, da taberna baten nahuela neu bakarrik ezagutuna dezen tipo batzuk, neska batzuk, mutil batzuk, zela negozien dokumental bat eitzen, da, venga, mañana ven con nosotros, te vamos a enseñar nuestro documental, bueno. Tope nintzen, Bartzelonan ni bakarrik, 10 pertsona nintzen, venga, mañana ya... Ven a ver nuestro documental, baina. Seguro esatzen dula Astra eta ja fitxa bentsuan, ez da? Bai, totalmente. Bizia borden, Bartzelona, bai. Reales. Bata. Hainbeste ekimen zauzea itxetuten, esan dugu autogestion hau, eta horren barruan esate baterako, geuri modun irrati libri ere dauz, eta lekuek, adibidez, lekueken moduko jaialdi autogestion hau. Olakorik, hortik, suposatzu baiet, ez da? Behitxu, ez dakit lekuek modukoa exactamente. Lekuek oso berezizea azkenien, da, Gernikeko nik uste dut gauza oso berezi bat dela, gatu dire iruleku handi esango dugu kontzertu joten dizenak, gehi tabernak, eta Kriston Festival guapa monte dabe. Azkenien urtero hasten, eta, urtengo mobidiegaz ez da, apur bat olan, baina bestela gorantza beti, eta superinteresanti, eta lekuen moduko karakteristikak hor topetako uste dut gatza dala, baina adibidez badau hemen kapeia dezen, igualadan ondoan, nik kurretan zetunaben lagun bat, Alex, Parmesano taldien joten bateristien, oso guapoa zan bai estilo haitzen bien holan matrok antzeko zeuzer, eta eurek kapeia dezen eitzen bien urtero, festival bat, Lemon Day, igual ezagutzen duzue, non duzi entzun dut. Izena bitxin Eta gratis zan beti urtero. Herriko jentie batzen zan, eta horre herriko parke baten eitzen bien, eszenarizo bat ipini, arratzaldetik hasi eta goizaldera arte, ez dakizen bat talde. Eta nik horri ikusi dutez adibidez Lizabo joten, Ainara Legardon, kriston talde guapoak. Eta Lizabo joan zanien, Lizabon atzetik egon ziren hori, ez dakit, 10 urte edo, venga, Lizabo ekarri dugu, eta azkenien lortu bien urte baten ekarti, eta, brutala. Eta perspektiba horretik ekarten biezen talde, beti apur bate gauza berezizagoak etzen biezenak, edo ez horren komerzialak, eta kriston talde guapoak. Horten zuen Lizabo, klabe, Bai, eta nik horre ezagutu dut ez talde pilo bat, honek azpeinegaz, eta kriston ambiente guapoa, dana hor, hori, sarrera librea, azkenien gu loitzen geratzen ginen, artistakaz alberde bardinen, literatan eta iztezkuen, bertan loitzen, eta oso guapo, rollo oso guapoa. Nik hori badau lan esaera bat, edo katalanak ez direla eskusabalak, ez da, eta nik beti noa horren kontra, tio, nonok esaten da benien, tio, esateo. Nik tope duten jentia bintzen super eskusabala hemen, Bai. Oso, no? Mito cazado, zelan da, Cazadores de mito. Desmentido todavía. Daneta ditu hongo da. Hori ba, niko da nota mojan. Seguro. Apurret gaur izpideko gaira sartute, zu zeuzen, hasi zinen diseinu grafikoa munduen, apurtxu bet, eta orain arte apurret ikusle dantzulieri ze proiektotan edo gontzara sartunde zein duzu, generalien? Generalien, harin esateko nik diseinu industrialik ezin aben mondran, arrasaten, dela. Hortazen abezen laburte txulo grisien zentzunde. Eta gero, diseinu industriala azkenien superenfoketa zagoen ingenieriara arrasaten. Eta
nik aukeratu nahen karrerie, probet bereziz ezalako, eta gero topen nintzen ingenieriako bat eitzen, eta gero praktikak MTC nahi nazen maierren, eta horre ikustenan mundu hori atela guztetan, da lortu nahen beka bat batien internetetik topaten edo periodiko baten, ez da izer beka bat lortu nahen, Barcelonara etorteko ikesten masterra, diseinu grafikokoa. Eta etorri nintzen, 2009 zen uste izen zara, abestien masterra, eta horre konturatu nintzen hori zala nire bokazioa edo horretara nahi nabela edik bizi guzti zen edo ez dakit behintzete momentuz. Eta hasi nintzen hortik baina praktikak topena bezen estudio batetan, ez dakit, ja bideitzen hasi nintzen, eta gero nintzen kurretan laburtetak ikuize bost agentzize baten, esan publizidadeko agentzize esan, como digitala, interneteko gauzak, aplikazioak eta holan. Eta gero bitartien paraleloan nire gauzak etzen animaziokoak bebai, ze guztetik gata pilo bat animazioa, eta ikesten txigora bera markelegaz gauzak etzen bebai, beste jente bat entzako bebai, eta gero ja konturatu nintzen nien horretara nahi nabela dedikeu gehiago, aldaketa bat naben beste agentzi batetara, ez ban funtzioneu, bi hilabete bakarrik egon nintzen, akabesan, eta gero hortik aurrera nire kabuz, eta hori, oin batez be animazioa itzen dut, horretan espezializeunaz, eta Maria Gaz gure estudioa fundau dugu pasadan udan, eta horregaz abizkurretan, eta, bueno, momentuz bada lana badeko gu, así que gustora. Adinokoan, egon gine, junteak usen izar eta konstelazio astroan, hemen irratzen. Egon ginen tutzen, euren azkenengo diskoan karatu lehi begire, da errepente konturatu ginen, odeik beretxien Katalunioko da Euskal Herriko diseinatzailerik azkina. Katalunioko? Euskal Herriko eta Katalunioko diseinatzailerik onena zuletxien, zan, hosti. Gaztina. Gaztina, bai. Bai, izaro. Berakein ban, tuzen azkenengo diskoko portadie. Bai, brutal. Kurioso da, jente gitxik jakingo hori. Bueno, detalle da, oan ipinle da, bai, eta politxe da, bai gordeta, gu marrazki originala, etorkizunien esu hasta milionari baten zarteko. Hori portadie lehenengo marrazkizia ziren zen, edo... Ez que berez esan izen horretarako. Eitzen ibili ginela, esaskuen mirrigaz egon nintzen batez beperbetan, eta esaskuen gure dugu zeu zer harinez, diskoa bebaiolan edano batera grabeko dugu, artifizizo gitxigaz, gordine izetie, ez dakizer, esazten brometan, esazten, izaduen dibujo bat nahi baduzu. Eta hasi nintzen dibujoa botaten, eta denpora gitziuki bana ondino, berakein bana gainera holan, eta esan ban izaro, ez tekit urte dukikoa zen, edo bita bikuen bazenien, da esan ban, arrain bat dela, un peix. Eta hori guztiak onpio bat mirriri, ganera guztiak onolan bate zirkulo baten modukoa dalako, eta vinilo baten ondoa dalako funtzioneko eta bai, eta horregazun ginen, bereze urdine da dibujo originala. Bai, eta kolore urdinegaz da baina, eta zuri batzera eran genduen, eta gero hortik tiretu genduen, nahiko harin entzuten ban, eta gordine azkenien eure gure diena. Rosamak, portada bat eskatuko batzu behin, ni... Zamak kriston artistiedeko hor. Ni bakarrik apunte etxu sentimental bat eitzeko zeni olakoan az. Oindala azte bete deitzu nintzen bebai, oindala pilo bat eskarela ikusten, oin ikusi gara lehenengo bierra bendala gitxitxik, da bakarrik esan, ez dala bakarrik lana, gero familitxu beten banan, da famili bat itxik banamen, bere ametsa segiduteko, da familitxu bategaz, bere ametsa eurreta doa, hori da puntetxue. Bai, total. Azkenien, haben bizi zena surte pilo bat, buruen aurre runrunea bueltaka, nos bueltauko nazen Gernikera. Eta oindala gitxitik, hori kendu dut, eta esan dut, hosti, hemen hau, eta hemen hau da, no nos bueltetan manaz buelteko naz, baina hemen hau, eta hori da, bi alaba dekotez, hemen Barcelonan jaiko zirenak, Maria ezagutu naben hemen, bebai, hemen geratu nintzen, eta justo lan hau egiz esan. Azkenien horre elkarreko urbileko lagunek faltan botaten dire, baina,
Gupe bai zuri, baina badakigu de puta madre San Jute zauzela, osea que... Honegaz ganera apur bat urbi hau gauz, bai, ezta? Bai. Zatozen bakotxen kriston gogoak azetortez, ikuste da etxu, zeizen zan, trinketera joateko zen izen, gabonetan etor zinen, ardi jodido zinen, da, segiduen etor zan, da, bidien besta dedi ikusi, dela, eta, no seke, superboside, Bai, brutal, bai, kriston ilusina itzeste, batez behori jenti ikustie, jenti bat segotie, laburre itxe jatbeti, ez tegote danetarako denporari. Bai. Eta ja ilusinoa itxetu zula, konteuzun milez altzetan ibiltzea ibiltzaren indozuzen lan nortati denatatik, zein izen zure kutxulena edo gehien betez eitzune? Wow, horra PH ez da soa buruetz. Karo, hemen ez da joan Bote prontora esatie, gatza da. Ez que danetari dago, azkenien gauza komerzialakaz, ez komerzialakaz, segurenik komerzialen bat ez dutzut esango, bideki holan osa, baina ez dakit adi. Tirando de nabil, Bai, behituten nabil. Ez dakit zeiten bez, hainbeste lan. Bai, holan da, apuru bat, Deitxo, enbidot igual memorize refresketako. Bestela mailerako itxiko da, bitxu, irratzaioa zueko zupentzetako. Edo geratzen. Adibidez duzentzako einiko gauzak, ez dakit, azkenien egunek gauza altruistak edo ez zuzenak kobreetan edo beste modu batera kobretan do zuzenak edo favore moduen itzen zuzenak, azkenien hor irabazten dozuna da libertade kreatiboa dekozula eta nahi dozuna dozula. Eta adibidez duzentzako guzteko jaten beste mile proiektu gehi zabaitxe, baina ordue falte jatez azkenien, baina beti deko guz hor gauzak buruen bueltaka eta gauzak etxeko gogoak, baina bai, ez dakit, ero Markelega zeiniko bideoklipako txabe bai, berezize da, azkenien elkarlanien ibiltzie, eta Mariaga zeiniko gauzak bai, ez dakit honek azkenien joguz bideo batzuk oindala hilabete batzuk, iratzok ilizazontzako eurek dire diseinatzaile industrialak iparraldien dauz kokatute, Euskal Herriko iparraldien, eta eitzen da bez, silak, maizek eta olako gauzak, eta pare bat bideo indogu zeurentzako euren produktuek presentetako azken finien, eta oso berezize die, bai dekietoke bat hor eskuse dibujeta eta animeta, eta ez dakit, olako gauzak azkenien izten dutzuenak apurbet zure bidetik eroaten, ze gauza komerzialak eitzen duzu zenien azkenien beti zauz apur bat lotut, ez da, eta indier duzu klientik eskatzen da bena, eta holanik, eta apur bat libertade hori deko zunien eskertzen da, gero, hor geratzen dire, beti memorizen gozo. Zamo paso eskatzen. Bai, Fidal, ahal izango genke igual bere bi proiektu, berak bidaltzie da gure enlazien YouTubeen edo zure web horri aldi, edo gana. Izango zagan horri pini, bere bi proiektu txuek igual gupe ikusteko, ez da? Bai, delari bidalien lazie eta gero programa. Perfect, bai, ados. Eskerrik asko. Lan programa putxo beti itxengu, bai. Eta esan izena zerana, estudizioa, bai. Estudizioa deitzen da, azkenien Odoan Mari da. Odo da nire ez izena esango dugu, profesionala, benetan esan profesionale mundutik jaixoz, Mondran deitzestien Odo, eta horregaz geratu nintzen. Eta Maria, eske jeidan E-A-E hauskatzen da. Eta Maria izen da beti, datorapur bat jolasabe bai, eta gero, esaten dugun dana inglesez, esaten dugu bai Instagramen eta holan, apur bate hizkuntza universala erabiltzeko, baina bai, hortik dator. Jarreko Instagramen bai zure kontuen zera. Pini, mucho. Ganera azkenengo proiektu Instagramen itzen gabizena txuloa da bai, holan da. Bai, zinoa da alfabeto bat, azkenien letra guztizek animetan doaz, eta horretan gabiz, oin. Etxetik etxezuela, no dei? Bitxu, bai, oinarte etxetik etxen izango, oin etxetik fijo. Bai, hori. Baina, eskatu letzien, lehen esan dutzen, baina. Eta, bai, oin egin dala hile batzu unikoan azek, workin batetara, Barcelonan bertan beste animadore, ilustradore, argazkilari beste batzuk konpartiduten dute lekue, eta aberazgarri zeda, benetan bai, holan, beste jente bategaz egotie kriston rollo hona dago, eta bai, baina oin arte etxetik ibili gara bai, baina oin esan dugu apur bate banatzeko bai, zera,
hola nik eitxi da. Bai, ondo. Bai, Osama, edo... Eurrera. Gure barik alzta. Eta on ja proete alkarrizketi amaitzeko da putadan sekzioari hasikeri emoteko, hasikeri emoten hasteko, bai. Odeiri, ze talden diseinu eta bideoklipe itxie guzteko jakon gehiago. Onak izango gara, lagunesarelako, urrekoasarelako, eta itxiko gustaten bitalde. Bat diseinue eta bestie bideoklipe itxie. Tuzenak jarraitzu guzteko jaten jarraitzi ditzen. Bisek, bai. Eta inoiz tozun batena? Inoiz duten batena? Flipate un poco, o sea... Oinez esan de Strikers, Etxo, Queens of the Stone Age ez dut esango, adibidez, Queens of the Stone Age... Atzien deko zuen kartela? Desbario egin ziren. Honek? Tyler, the Creator, edo, esan. Tyler, the Creator. Honena, eske guapo izango zen, Rage Against the Machine da, talde bat aukeratu bierko banaben nire bizikoa Rage Against the Machine da, Osamak badaki, sobran. Eta brutala izango zen, hori bai, ez dakiz zelakoa izango zen, disko barri izango biena, igual izango zen. Bueno, ez dut ustek akabat izango zen. Baina... Igual, ja, edo digaz. Entzuleren bate akordeko da Astran lehenengo bertzio gaua, gendune, emon zendun erakustaldi, kabron. Bardine eukizendun, tío. Youtube bidizak dauz, Ostra, Bentxatu nautotxo gau ziren, bai, seguro. Ni akordeko naz nire bizi guztile horrena kontzertuena. Ibe bai. Super ondo pase denun, tío. Con la peluca esa de rizos ahí, da... Hostia, botza bardin, Txeki eubidizioak. Brutal. Bai, da justo azkenengo berzino gabien Iparragirren egon nintzena, baina dela gertu zala hor, Fidale bai parte hartuan, eta justo horretaz danataz gogoratzen hasi nintzen, zelan hasi zan berzino gauen mobidie. Zezan como lan jartada bat de repente urten zana, eta mantendu egin da hor, eta kreston nivelazo da, berzino gauetan dauz, eske brutala, nik azkeneko ikusina dena, eske danak izan ziren guapísimoak, tío. Oso. Stone Age, joder. Zera zan, Queen? El Queen es Stoner. Hori. ¡Cachorro! Ratita! Eurrera dugu, eta lehenengo, bi abesti eskatu tzabuzo da jeri, lehenengo jarriko dugu eta komentiko salto baten, Alesek izan den modu puntadak, hasi baina hori. Gitzinez kuriosoa bada, ekarri zuna. Oso berezitze da. Bai,
ikusten azkenengo saioak eta zelan zinefiloak zariela ikusitxe, guri da izen dute zekarri holan bi tema edo bitalde zinean apur bat loturi edekienak, eta bebai guri izen dut holan musika apur bat berez izabez dizen azfana holan musika raroana. Eta biletalde halko nabezen ekarri holan superrarunoak, baina, bueno, Fantomas da bat mitikoa, Mike Patton abeslari ze fein morrekoa, bateristie Dave Lombardo Slayerrekoa, Big Boost. Kasu honetan Del Crover dago, Abestie dago, bale. Zerakoa, Melvinseko bateria da. Bale, eta Melvinseko gitarristia abeslari ze Big Boost bebai, eta, bueno, supergrupo bat, holan musika raroa haitzen, eta hau diskoa, Director's Cut, hori da, ezta, banda sonoratan inspireta, eta zuzenien apur bat gatzagoa da entzuteko igual, baina ipintzen badozu Spotifyen edo, lopizimo da, banda sonorak superondo versioneta, eta haue hori ez da, Padrino, Godfatherrena, eta super jarto, aldi berien. Reconocible, esateko. Niretzako abeslari oso importante bat. Experimente egiten deu pioak katxarrogaz, osea, bere umien mikrofonoak, ez da, osea, niretzako gero opera abesten deu, de repente, osea, deko opera italiano bategaz abesti italianoak abesten, osea, ez da, niretzako Mike Patton oso berezize da, ganera akordetanaz, nian aize mirri gaitxik ezagutu nabe, tío, erosi ban, ez da izelan dan odo, zu jakingo zu, hau diskoa dala baltzada gorriz. Txakurrena, bai, polizize txakurrega zagertzen da, ostia, ez da urteko izena, baina... Bai, bueno, txakurrena, ostuen ditzen, tío. Gol, Dismanan epokie izango zan. Queen for a Day, alde zen, Full for a Lifetime. Bai. Hortia for a lifetime. Bai, erotama goteko. Gero edortagaz da pio bat endo berba berana, ze edorta azkenien ez un freak de berana da Rednorrena, da bera pasestez bidizo guztizek, YouTubeen alba zuen... Hori badekiez gauzak batera bebai, Trent Rednorrenagaz eta bidizoak, ez da honek esan gure doztu bai. Eta badago entrevista super kurioso bat, intxe ikusi dut bebai, Fantomasekoak, Mike Patton bera dau bere taldekoari entrevistetan, eta galdetzen zien momentu baten. Eta zuke ze oloitzapen deko zu fein onborren kontzertu batena, eta esaten dutzu batek, zera, bera maskara batega, urten zanien horan, arruzko maskara batega zarpeizen, eta flipetan geratu da, eta esaten zu, Slipknot moduen, baina Slipknot baino ez dakizen bat urte harinago. Eta gero gentiek antza, Pattoneri berak esaten dugu, esan zola, Slipknoteri kopizetzola, eta alderantziz da, ez dakit kopizeu adotzen Slipknotek edo ez, baina berak harinagoen bala. Badago argazki bat behar Pattonena kamiseta ategaz negu gorriakena. Oso esegune, bai. Negu gorriak, bintxet, zera gorri bat, kamiseti baltzea zera gorri zegaz, da eskola bizikaz eta, bai. Mucho. Curioso. Mucho odo. Curioso. Beste bat, a ver, jartada bat, venga. Jarta oso handize.
hor dau. Burua apurtu dut honek, ez da? Bai, bideoklipek eta danak. Zer esateko, batez eri buruz. Bai dau, zinegaz lotute, ze dau bitu, Barcelona hitzen zen festival bat, inedit festival, oin ez dakit jarraitzen bada nahitzen edo ez da musika zer ikusi zedeko zen pelikulak. Brutala zen, hori festivala, eta oin online bebai alda ikusi filminen edo dadekie kanal bat, aldotze paseuen lazi edo bai, nahi bada zuen. Eta dana dire holan dokumentalak eta taldienak. Eta hau zen dokumental bat, All Tomorrow's Parties, zala, festival bat ditzen zala Londres inguruen, festival alternatibo bat esango dugu urtero, talde bat enkargetan zen, curator reitzena, ez da, berak erabakitzen man ze talde edoan festivalera. Da lehenengo urtien hasi zen, Mokuei izen zen, honek egiesen. Orduan eran bazen, eran biezen euren talde guztoak, eta urtero beste talde bat, beste urte baten Portishead, ez dakit. Eta hola nik, holako kriston talde raroak eta batzen ziren, super kuriosoak, eta Battlesen honegaz abestiz egazazten da pelikuli, justo. Eta kuriosoa, bai, ikusteko, nik ikusi naben hor festivalien, oin dala urte desente, eta flipein, naben hortik ez detu naben taldie. Hemen hasik edan lau ziren, gero hirukoten moduen jarraitu bien hortik aurrera, agoz barik, kantaren baten solte badeki agotzen bat, baina ez, eta hori, oso kuriosoa, datu moduen bateristia da Helmeteko bateristia esana. Eta gero konturatu naz, honek mundu bizek batu dote zenien bebai, holako kasualidade pasetan dire, ikusi dote zenien Fantomasen bideoklipe topetan ibilina zenien, Pat honek badeko beste talde bat edo ukiban, Tomahawk deitzen zala, horan raro edo bai, eta baterista bardin esan, Battlesekoa, osea, Helmetekoa zana, gero Battlesekoa, Tomahawkekoa zan bebai. Eta hori hori dala honegaz saioagaz konturatu naz, bebai. Badakin nondik atara da ben Sega Sound Killersek ideie. Everything is a remix, tío, dana da hori. Bueno, saioan azkeneko ataltzeko sartzen gara. Putada, Atala. Conocido como putada, Atala. Banoa, ez da? Vale, agur, Odo. Ya, a ver, galdera erreza die, gaur porten gara bastante. Ya, bakizu, aukeratu inbizu binartien, dateko zuen por asko elegiuteko, osea, bure datortxune. Ez basan egongo loturarik ez bateaz ez bestigaz, osea, komplikaziorik ez basan egongo de estoy en un lado, estoy en otro, Gernik edo Bartzelona egongo ziren. Amaika urte dara osoz bertan bizitzen, ez da, Bartzelona? Aukeratu biharko gana, bapatien? Bai. Bai, buruek ja txipe aldatute dut. Bartzelona, Ez, baina, eta ez da Barcelona. Venga, tío, venga, superando gona programi. Honegaz, bueltaka denpora askoan buruen bebai ganera Barcelonatik kanpora joatie, baina beste nonora, baina mitik. Baina, bai. Ja, eske mendekote dana, zuek izen ezik, tío. Etorri, dana. Lastergoaz, tranquil, Ja, gero, taberna bat elegiutekotan, betxe dagoen garaia Bartzelonako zein, Oveia Negra edo Ospan egongo zinean. Ospan. Hombre. Buena. Ospa ez dago Bartzelonan, odei. Ospalakorik ez da, hori egize da, tío, langa. Ez da. Bai. Baina, tal cual, Kontu da hartun dezetan lan itxezun edo zetan egon zaren lanien, zer egiuko zein gehiago? Diseño grafikoa edo animazioa? Animazioa. Bai. Lan aldetik lan gehiago da, kurro gehiago, ordu gehiago, baina, bueno, horretara dediketanaz eta guztetan jatena, momentuen gehiago animazioa da, bai. Beste galdera bat, bizetan uste egon zara, behintxet baten bai, fijo. Así que, Alfest edo lekuek ere jiboko zen duen? Alfest. Sin duda, Dice dire guapoak, baina ez que Alfest, muito Alfest. Tiene otra cosa. Bai. Eta azkeneko galderi, y aquí viene la putada. Yeah. Bitaldea bat ere jibu bizu. Bat bakarrik. Tuz eta Riftrakers, ez da? Ui! Bate, oine, bueno, azkeneko hieta notizi izin dana, eutanasia, te suena?
Nortzu ziren horrek. Batxu, gernek edo batxu, pijaman da jote. Ez, era! Pijaman jote. Behin jo genduna. Bai, eutanasia edo tuz. Eutanasia etuz, que putada, Hombre. Tuz, que si... Odei, hori klaurudeko zu, tío. Bai, ez, hori... Bota zeurera, tío. Hori tuz da, azkenien, modu naturalien bebai holan opten zan, así que... Ez ala, eutanasia dinozu. Bai. Azken ituzen egon nintzen bebai, osama. Karo. Baina eutanasia... Bueno, baina hori ja garai romantiko baten geratzen da, memorisen geratzen da, eta puta madre, baina bebai... Zarazpen abestu zen duen? Zer? Zarazpen kontzertu inban intuzek abestu nintzen duzu? Bai, hori zen zan, nire lehen burti Barcelona egon nintzela, eta bastakit kanta bat uste, eta kanibalak uste, eta bestuna bera bakarrik, Autobusen paradan. Bala, egon zala, bai. Osa, revival bat inberko bazen duen, batega zeu besti asko, tuze asko zen duen? Edo hor ja kamera cosa eutanasia izango zen duen. Ez dakit. Eutanasia revival bat itxi egatzik usten dut, Bai. Eskerrik asko, tío, dei. Zeueri. Pasegu, tío. Zeueri. Nipe bai, super ondo paseo, eta brutal, ganera hori, gente barriz ezautzie, Stani, Sales, Fidal zu ezagutzen zaitzutolan apur bat egon alien edo delateran. Egon zinen gazkenan 2000 eta, bueno, indala 5 urte izen zara. Super sorpresa. Izaro, gaixo baina harina, justo izen zara, bai. Ire despedida moduko, izen zara, horreko patena. Eta, brutal, bai. Oso gustora. Super gustora menzuekaz, eta jarraitu hau lan brutala hitzen, tio. Badakit, zela hor kartera guapoa invitauena ekartzeko, eta niri hau formato barri zen jo zuena, irratitzik urrundu hitzen da, baina niri brutala iruditzea. Azkenien idizoak ipintzen dozu ez, eta horrek baldaure añadidudeko kristona, nire ustez. Eta egiten gente ikusia bezen gure zaio guztize, baina hodeiek pentset danak egiten. Eta gero feedbacka dau berena, beti. De puta madre edo, danatan, beti. Zer? Sandalio jarraitzen dugu hau virus da piztia formatuan ikusten. Bai. Bai, Osama. Nik uste baiet. Bezarka handi bat zandantzat, bai. Bestela esagutzen hau ikusteko. Hori. Beste bari, igual gupe aldeko guzta. Bai. Ordueko. Eskerrik asko dei, benetan. Hori. Besan bat, odeitu. Hombre, bilorti. Amaitzeko, jakelen txakurren diskoari buruz ilusarien, txakurren Facebooken diskoa zabaltzen daren tema bat ipingot, sentitze tales ha salido. Kostelo, parkatu, saiatu inaz, parkatu. Venga, agur.